Irudi honetan, erabili behar den eserleku mota ikusten dugu. Pazienteak taulan jarri behar du. Operatutako hanka luzatu eta behar badu lagunduta. Zaintzaileak hankak blokean mugiarazi behar ditu. Mugimendu hau hurrengoan datza. Pazienteak operatu ez den aldeko oina, operatutako aldearen azpitik pasatzean. Zaintzaileak bi hankak lotuta mugiarazi behar ditu. Aldaka egonkortu eta babesteko helburuarekin. Irteera modu berean egin behar da. Pazienteak operatu ez den hanka operatutakoaren atzetik pasatu behar du. Zaintzaileak bi hankak blokean mugiarazi behar ditu. Eserlekutik altxatzeko, operatutako hanka luzatu behar du.